Adibidez, lehen esan bezala, historia Espainiatik jaso dugun historia nazionalista frankismoaren garaian, 19. mendeko eraikuntza nazional horren garaian, izan da zuzen ere elkano imperialaren figura. Elkano berdintzen duna beste almirante edo beste figura imperialekin saiatu da nolabait irudi horri buelta ematen elkano irudikatuz konkistatzaile bezala edo esklabista moduan pixkatez kolonialismoaren ikur bezala, baina azken finean ari direna da irudi berdina partekatzen, batak goresten edo goraipatzeko, besteak kondenatzeko. Orduan, azken 10 urte hauetan, zuzen ere ikertzen Euskal Kostaldeko testu ingurua 15-16 mendeetan ze garrantzia zuen itsasoak Euskal lurraldeetan garai haietan. Ikusten ere nolabait elkanoren erabakiak zirkunnabegazio horretan nola hartu ziren, zeren arabera hartu ziren, pixkat horrek guztiak jartzen du hankaz gora orain arte jaso dugun elkano imperial horren errelatoa. Ateratzen ari dira proposamen desberdinak. Egia da iturri gutxi daudela, baina nolabait hankaz gora jarri dira jaso ditugun irudi tradizional edo imperial horiek historiografia nazionalista espainiarrari zor dizkigunak edo